bere bulegoan sartu eta poltsa bilatu behar du. Poltsa ez dago bulegoan. Baina beste zerbait ikusi nuen. Zer? Iar jokatzeko moduan? Ibiltzea ere kosta egiten zaio eta. Eta denak kapiari esker. Ni lesionatzea lortu duzu. Ni ez naiz izauratzen den bakarra izango. Galderrekin enroiatu nintzen. Zer? Zer duzu? Galder... eta ni. Bueno, tia, baina liliume bat da. Ezin dena, ezin da. Irabazi egin dut. Badakit ikusi gintuzula. Ez zen egun begirik kentzen. Jon, zentratuta behar zaitut, lasai. Ezin zara provokazioan erori. Erresa desatea. Galder lerda bat iri. Ba, niri nahiko jatorra iruditzen zait. Ez dakit, guapotxa. Ena harritzen aren ere gustatzea. Mutil bat gustatzea harrapatuta sentitzea delako. Zer moduz, zurea? Sekretu bat izan behar zuen. Eta zukala, zapla, kontatu zenion. Beregan pentsatzen duzun bakoitzean, tripan tximeletak jartzen zaizkizu. Enuke saiatu behar zu aldatzen. Morrosko gihartxu nahi baduzu, makarra bat edo ni ez bezalako norbait nik ezin dizutela. Ikusten duzun bakoitzean, hegazkin bat hartzeko gogoa sartzen zaizu. Berarekin abentura bat bizitzera joateko.